Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna, zuekin. Espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jaiko guztiz antzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Izan dezaguna beti jauna, zure izenarekiko begirunea eta maitasuna. Ez bai dituzu zure eskutik behin ere uzten, zure maitasunean sendo jarri dituzunak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeen liburutik, egun haietan, Jelkias apaiz nagusiak Safan idazlariari esan zion. Legearen liburua arkitu dut jauretxean. Jelkiasek eman zion liburua Safani eta honek irakurri zuen. Safan idazlaria etorri zen erregearen gana eta berri hau eman zion. Zure zerbitzariek jauretxean zegoen zilarra bildu dute eta jauretxeko langile nagusiei eman diete. Gero, Safan idazlariak esan zion erregeri. Jelkias apaizak liburu bat eman dio, eta Safanek irakurri zuen liburua erregeren aurrean. Erregek legearen liburuko hitzak entzun zituenean, bere soinekoak urratu zituen, eta agindu hau eman zien Jelkias apaizari, Aihikan Safanen semeari, Akbor Likeasen semeari, Safan idazkariari eta Isaias erregeren zerbitzariari. Zoazte jaunaren gana eta eska ezaiozue kontseju niretzat, herriarentzat eta Juda osoarentzat. Aurkitua izan den liburu hontako hitzetaz, handia baita jaunaren haserrea, gure kontra sutu da, gure arbasoek ez baitituzte entzun liburu hontako hitzak, eta egin ere ez idatzia dagoen guztia. Haiek ekarri zioten erantzun erregeri, eta honek beren gana bilerazi zituen Judako eta Jerusalengo zahar guztiak, eta erregen jauretxera igo zen, eta harekin Judako jende guztiak, Jerusalendar guztiak, apaiz eta profeta, herri osoa, txiki eta handi, haien aurrean irakurri zuen jauretxean aurkitutako elkargo liburua. Errege, zur harriaren ondoan zegoen zutik, eta jaunaren aurrean elkargo egin zuen. Jaunari jarraitzeko, haren aginduak, esanak eta legeak, bihotz-bihotzez eta gogo-gogoz gordetzeko. Liburu hartan idatzita dauden elkargoko erabakiak betetzeko. Eta herri osoak onartu zuen elkargoa. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Jauna, zure bidea erakus ezaidazu. Jauna, zure bidea erakus ezaidazu, jarraituko natzaio zeharo. Argi nazazu zure legea bete dezadan, bihotz-bihotzez gorde dezadan. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa, San Mateoren liburutik. Hatiatan Jesusek onera esan ziren bere ikaslei, zabiltzate erne, sasi profetekin, ardilarruz jantzita datozkizue, eta barrutik 8 lapurrak dira. Beren fruituetatik ezagutuko dituzue. Elorritik mahatsak bila daitezke, edo larretatik pikurik. Horrela, zuhaitz onak fruitu onak ematen ditu, eta zuhaitz txarrak fruitu txarrak. Zuhaitz onak ez dezake fruitu txarrik eman, ez da zuhaitz onak, zuhaitz txarrak
ere fruitu honik. Fruitu honik ematen ez duen zuhaitz oro, ondotik ebaki eta sutara botatzen da. Beraz, beren fruituetatik ezagutuko dituzue. Jaunak esana. Eskerrak zure jauna. Jesusen garaian, gure garaian bezala, zeuden halako sasi profetak. Esan genezake, halako profeta itxura zutenak, itxuraz ematen zuen jende jakintxua zela, jende ona, erakusten zutena izan zitekela, itun zaharraren araberakoa, eta halako gauzak baino, ez ziren benetako profetak. Ez ziren jaunaren izenean aiatutako profetak. Horregatik Jesusek halako metafora, halako ejemplua jartzen digu. Guk uler dezagun. Ardilaruz jantzita datozkizue eta barnetik otso lapurrak dira. Jesusek nolabait ere bere ikasleei adi egoteko esaten diena. Elizaren historian zehar ere, holako kasuak egondu dira eta importantea da halako discernimentu bat egiteko gauza izatea. Ez onartzea, besterik gabe, ikusten da guztia, erantzuten da guztia, baizik eta modu sakonago baten, halako begirada sakonago bat edukitzea errealitatearena. Eta oso bereziki erlijioari dagokion gauzetan. Honek ez du esan nahi, denak perfektuak izango direnik, hori badakigu ezetz. Gizaki guztiak mugatuak gera, ahulak gera, baina honek beste zeo zer aipatu nahi digu. Jainkoaren izenean erakutsitako zenbait gauz, baina errealitatean jangoikoarengatik ez datozenak. Horregatik Jesusek otso lapurrak direla esaten du benetako ardiak lapurtzen bai dituzte, hartzai onarengandik edo benetako hartaldetik. Horregatik Jesusek halako kriterio bat, halako irizpide bat ematen digu urartu ahal izateko. Eta dira fruituak, fruituei erreparatzea. Onak direnak, fruitu onak emango dituzte. Eta txarrak edo gaiztoak direnak, fruitu txarrak. Hoxe da, Jesusek guri ematen digun kontsejua bere ikaslei ematen die, baina bere ikaslei eman da guri ere ematen digu kontseju hori, erreparatzeko fruituai. Eta fruituai erreparatzeko ere ez da itxurakerian erori behar ez du esan nahi, mugimendu batek edo pertsona batek jarraitzaile asko dituelako momentu batean, nahi eta nahi ez ona izan behar denik. Fruituak nolabait baloratu behar dira denbora pixkatekin ebai. Eta ez bakarrik momentuko aparra esateko modu, baizik eta ikusi behar da denborarekin ere fruitu horiek benetan iraunkorrak eta onak ote diran edo ez. Hori da Jesusek erakutsi nahi diguna. Ez gerala liluratuta bezala gelditu behar, edo zeinek ongitz egiten duelako, edo jarraitzailean dituelako, edo baizik eta sakonago joan behar degula. Alde batetik ikusiz, ea berak dioena, nolabait jainkoaren hitzarekin bat ote datorren. Gero badegu, beste irizpide bat, Jesusek ere eman diguna, ez da bakarra gaur entzun duguna, gaur bat entzun dugu, baina gehiago eman izan ditu, eta da, baita ere, Elizak erakusten diguna, zuei entzuten dizuena, niri entzuten dit. Eta gaurkoan beste irizpidea eman digu fruituena. Pertsona horiek, sasi profetak direnean, ez dituzte fruitu onak emango, edo ez dituzte fruitu iraunkorrak emango. Akaso lehenengo momentuan arrakasta handia eduki dezakete, jarraitzaile asko, eta guk pentsatzea ara onak izango dira, halako fruitu piloa dituelako. Baina denbora pixkat igarota ikusiko da, ez zirela hainen onak fruitu horiek, edo ez zirela hainen iraunkorrak. Eta hori da, Jesusek nahi duena, bereiztea, benetako profetak, sasi profetetik. Eta, lehen esan dedan bezala, ikusiz jainkoaren hitzarekin bakote datozen, Elizak erakusten duenarekin, eta fruitu onak eta iraunkorrak ea ematen dituzten. Eskatzen digu Jesusi beti argitasun hori eman dezaigula bereiztu ahal izateko. Berarengandik datorrena eta berarengandik ez datorrena.
eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan oso bereziki munduan zehar sufritzen ari diren guztien alde. Jangoikoak bere indarra eman dezaien eskar ezaiogun jaunari. Amen eskatzen dizugu jauna. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santuan bereziki Maria Zabaleta, Jose Juan Larralde eta Andres Zestau. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eskar ezaiogun jaunari. Amen eskatzen dizugu jauna. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Onartu jauna, eskaintzen ari geran bake eta gorespen sakrifizio hau. Garbitu eta berritu bentzala gure bizitza osoa zuretzat opari atsegingarri izan dugu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Espirituarekin. gora bihotza, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia eta zuzen. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren heriotza ospatzen baitugu. Fede biziz, haren piztuera itortzen eta itxaropen sendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugu. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu da santu hori ardo hauek zure espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afagondoan kariz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kariza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Biletaren zuzera jauna zuen etorri arte aurreko aurreriona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zure eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu gaituzulako.
eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Maria Zabaleta, Jose Juan Larralde eta Andres Zestau. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatxuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jainko aita guztiedun horri Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeuetan santua izan beti zure izena, eta horreli zure reinoa, egin beti zure naia zegoan bezala gurean ere, nahi duzu gaur egunotako bidea, barkatu gure zorrak, gure gure nahi bakatzen guztia, eta ez duten talbira eraman baina atera bezatu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai guzu bakea gure gubotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Zure aldezarentzat zure hausketa indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaten bezala eman jozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman jozue pakea ekarri. Jangoikoaren bildurusan. Buketzen duzu munduko pekatua, errukin jauna. Jangoikoaren bildurusa, buketzen duzu munduko pekatua, errukin jauna. Jangoikoaren bildurusa, buketzen duzu munduko pekatua, nahi duzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildurusa, munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna ez naizu behar zure etxean zazteko, baina esazutak zazukatuko naiz. Amen.
santuaz eta odol baliosuaz berritu gaituzu jauna. Egizu misterio santu honetan parte hartzeak, ekar dezaigula egiazko erospena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, zuekin, berinka zaitzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak zoazte jaunaren pakean. Eskerrak